Eusko Ikaskuntzaren 18. Kongresuaren inguruko liburuaren aurkezpena eginda gaur eta baita ere baliatu dugu momentua, momentu honetan Eusko Ikaskuntzan egiten ari diren egitasmoen edo lanlerroak azalera emateko edo ezagutzera emateko. Lanlerro edo proiektu horiek 7 dira momentu honetan eta batzuk daude hasiera fasean, abiatze fasean, beste batzuk sakontze fasean eta hirugarrenak eragite fasean. Vamos a crear un laboratorio transfronterizo socialmente innovador del modelo de bienestar social, de las políticas públicas y de los servicios sociales de Euskal Herria. Gure helburua alde batetik lurralde desoreka eta despopulazioaren gaiari neurria hartzea da. Neurria bai nola dagoen eta bai norantz joan nahi dugun eta nola joan nahi dugun, ez? Eta nola bat ere, ez, 21. Mendeko Euskal landagunearen gaineko irudi berri bat eraikitzen lagundu nahi genuke herritarrei idea eta aukera berriak azalduz. Zelan kudeatu Nafarroako nazio aniztasuna? ¿Cómo podemos hacer compatible la diversidad navarra con un proyecto para Navarra? Eragile, aditu eta herritarrekin lan egin dugu proiektu parte hartzaile baten bidez eta kultura demokratikoan sakontzeko helburuarekin. Helburua erreferente bat eskaintzea da. Egungo egitura politiko-administratibo desberdinen gainetik eta bakoitzaren ezaugarri eta erritmoa errespetatuz. Gazteok ditugun lehentasunak eta erronkak finkatzea eta haiei erantzuna emateko tresnak diseinatzea. Euskadiko Gazte Kontseiluarekin eta Nafarroako Gazte Kontseiluarekin batera diseinatu dugu proiektua. Gure proiektuaren helburua da protokolo proposamen bat lantzea. Protokolo horren bitartez bideratu nahi ditugu lurralde burujabetza gatazkak Europan. Hori protokolo hori egiterakoan oinarri sendoak eta kontrastatuak nahi ditugu. Aprender a aprender, aprender a convivir, anticipar problemas, resolver problemas son un grupo de competencias que trabajamos en este proyecto. Hiritarrok etorkizun hurbilean espero ditugun transizio eta aldaketei aurre egiteko gaitasunak trebatzea nahi ditugu.